Bai, kaixo berriro. Olano jauna, nik eitze egin dut eta eitze egingo dut aurkeztu dezuen planari buruz. Batzutan zehazpen gehiagorekin eta beste batzutan gauza orokorragoak. Baina jakin dezazun lana ondo egiten dugula. Ondo egiten dugu eta de hecho ez dugu beharrik ere enpresa bati enkargatzea gure lana. Zezuek bai enkargatu jozuela enpresa bati. Hemen dago, pliegoak nola eta zenuten eta emantzen dioten enpresa bati Bemasi Estrategi Social Limitada, titularra Sabina Zua, igual ezautuko zue, eta 80.000 euro kostua izan du. Orduan, egin dezue, gure ustez, etzan beharrezko ikorlako gastu bat, baina horregatik ez dugu ezer esaten. Da realitate bat, eta publiko iten dugu, publiko dalako. Optimista izatea oso ona da. Ni de hecho, ustez optimista naizela, eta optimismoarekin aurre egitea eozein erronkari ondo dago. Baina dortik esatea, gainontzekuak esaten ditugulako gauza batzuk, dana negatiboa, todo negatibo, nada positibo, Arrizabalaga Andereak esan duen bezala, ez. Ze Gipuzkoa dituen baloreak nik ere jarri ditut, balorean mai gainean jarri ditut. Eta ustet, behin eta berri izango etela, nire arronagola Gipuzkoar izateagatik, potentziala handiko lurraldea dela, eta daukagula jendarte bat, benetan altxor badana. Ez dago ningo problemik, diagnostiko itakuan, ez dago koinziditzen, zuek azpimarratzen dituzue gauza positiboak, gukataitugu beste batzuk hor daudenak ere, eta usten dugu egin behar dela, gure egin beharra dela, eta eusen gobernantearena izan beharko luke. Eta kritika besterik ez, eta 3 mozio aurkeztuko ditugu. Hoi positiboan, geho, 2 hiru denbora emateiten esateko, zertakan gaizki horrelako proposamenak egitea. Politika sozialak, modeloa, beti diskursio berreinakin gabiltza, 3. sektorea, nik goatu behar 2011an, EH Bilduk eman ziola indarra 3. sektoreari, eta protagonismo izugarri eman zion, horren zertaz egea. Publifikazioen aldekoa gehala, noski, baina eske osagarria dela, gure ustez. Horren, osagarria nola dira, esaten dugu bai, egin genuen gaina 3. sektoren aldeko apustua, baina publifikazioen alde gaude, eta privatizazioaren aurka. Finlandia, eta aipatzen aizate, Gini gora eta bera, ejemploa jarriko izuz, Finlandia Dinamarka leku horietan, politika sozialetan, pertsona bakoitzeko, behetxean familiar bat atenditzen duena, daude 78 langile publikoak lan hori egiteko. 78 publifikatua dagoelako. Hemen, pertsona bakoitzeko, bere familikon bat atenditzen duena, 0,78. Ez da batea iristen. Horren, gure modeloa, igual, ara iristeko, ez da ingoen baeti bestea, baina inguratzea, eta tartean, garbi daukau, 3. sektore horrek, protagonismo hauki behar dula. Zaipatzen dia, Finlandia, Gini, nik ez dut esan gustatzen ez zaitena, osan bali maik gaizki izan dut. Esan detena da, ustet, ez dela perfektua, baitula berakatzak, eta agian beste indize batzuk ere erabili beharko liakela. Eta zeatik ez da perfekto? Leheno ez aipatu da ere, errenta bakarrik kontutan hartzen ditulako, kapital jabetzarik ez, eta horren ondare asko daukan pertsona bat, ez da salduko sekulan aberatza bat bezala. Eta ez du kontutan hartzen ere, azpi ekonomia. Eta datuak eman behar bali maia, kalkulatzen da, gure erkidegoan 17 inguruan ibili daitekela azpi ekonomia, baina eske herrialde haietan 12 da. Hau da, jendeak ulertzeko, Gini aplikatzerakoan, hemen bate bali maitu, 10 palazio eta ez dakiz eman milioi akzioetan, igual ez da atzealtzen aberatza bezala. Ze, indize horrekin ez da kontutan hartuko. Horren, esaten nahi gana da, hoi ondo dagola, parametro bat bezala, baina bado dela beste batzuk, eta ez dela perfektua. Horretik ez du bazarretu beharrik, Gini gora eta Gini bera, guantxe ametzareitet, Giniarekin. Ta jakai gaitze egiten, honetaz, goazen konparatza ere presio fiskala, zatik, presio fiskala oso ondo iten diala hemen gauzak esaten da, baina hemen, 135 ez da iristen. Eta iparaldeko Europako herrialde horietan, por ejemplo, Suezian, 154 da, edo Finlandian 153. Horren, errealitateak ez dira berdinak, eta leheno intxaurrak aipatu ditu, Arrizabalaga Andereak, intxaurrak eta udarea konparatzea, ezin dira, intxaurrak intxaurra dira, eta udareak udarea, eta Finlandia da, eta hau da, eta horren gauza batzuk ez du ebalio. Nik, rekonozitu gara dakat, lehentxio egozio PNV bukatu beharretela, sentitzen, nik entzuten dut Olano jauna bat, eta benetan diskurtsoa oso polite dutze zait. Itzin dezu kooperatiboa, modelo kooperatiboa, komunitarioa, humanitarioa, 3 ardatzoiekin. Ados?
Ni ere, vamos, klabau, nik ere, pentsatzeto jorla behar dula izan. Baina balore hauek ez dira zuena bakarrik, gureak badira. Kooperatiba mundua zuena estan bezala. Esango nuke, kooperatiba munduaren baloreak gure ideologiatik gertuago daudela, zuen ideologiatik. Baina, aitzeten egin ez guain, Eurano jaunarekin, itxaso, aiza hemen baiz bezala, horre hon daiteke tartekua, itzengo deu beste egun batean, instituzioak inornak ez dian bezala. Instituzioak ez dian PNV-nak o PSOE-nak, instituzioak herritarrena dira. Eta horren, olako diskurtzoak, benetan, nik konpartitzea ditut. Nik nahi dut, humanitarismoa eta komunitario izatea, gure jendetzea eta kooperatiboa, oso ondo. Arrizabalaga anderea, hemen dator, hondamendiaren profeta, beste biru hauza esatea, bukatu horretik. Irakurketa simplista egiten deula. Nik benetan, pasaditu lau egun, gehiago ez ditugu izan, goitipera irakurtzen, inde taldu dana, enpresara kontratatu gabe, konpartitu gure nire batzarkideekin. Ez dut uste, irakurketa simplista badenik. Uste, egin deuna, konparatu ematen ziren datuak, gu ditugun beste datu batzukin, eta pentsatzen deu, plan hori askoz hobeagoa izan zitekela. Horratik ekartzen ditugu hemen, ekartzen ditugunak. Guk bai pentsatu dezakeula zuena izan dela irakurketa oker bat, eta ez dut olakoik izan. Esan detena da, gure ustez autokonplaziente izan dela, eta baiko horregia, eta berriro esangoet, ez dugu inziditzen, zer ingo jo. Eta gero esan dezu beste hauza bat, honek ja garzia hondi, ez dakit, aipatu ezu foro araua, eta efektibamente jartzen du, plan estrategikoa landuko ula gobernuak, eta gero honen berri ematera etorrikoala batzar nagusitara. Ni proposatzen detena da, urrungoan PowerPoint bat etortzea, ordu beteatian azaltzea, eta danok bazkaltzea etxea jutia. Zeti, hone balio behar balimadu, bakarrik, esateko ze plana jorratu zuen, eta guk ezpagauko aukera gure proposamenak egiteko, hemen ez dakit benetan zertan ari geran. Orduan, berri ematea besteik ez balima da, PowerPoint batekin, egin dezakeu lasai asko, ordu beteko saio batian. Nik uste benetan, borondatea balimada eta sinistu nahi dut, borondatea dagoela Gipuzkoa daun artean erikitzeko, beste formula behatu behar diala. Eta hau, ez da egokilena, zatik hau, erderaz esatea dela, aplicar el rodillo. Gehiengoa dakazue, eta aurra hain dezue. Todo negatibo. Eta nik esango nizuke, lehen aipatu ditu gauza batzu, baina, aipatzen deunian. Gure ustez, aniztasun zuzendaritza rekuperatzea ona dela. Hoi negatibo alda, proposamen hoi. Guzti funtzionatu zula. Presoen aldeko mozio batzu sartu ditugu. Nik uste PNV bentsat adozen beharko lukela. Ez da izatak negatibo, beste batzuntzat igual bai. Baso politikak, lehen sektoreko politikak. Guk ite du diagnostiko bat, eta da politika hauen ondorioz iritsi gara puntunta, eta buelta bertzaiola, eta proposatzen dugu buelta ematia. Hoi ez da negatibo izatea, hoi da positibo izatea guztiz, eta kritika positibo egitea, eta nola indetezken gauzak maigainan jartzea. Bertako dendarien alde egitea. Diskurtsoan danok egiten dugu. Eta koinziditu dugu kanpainan, eta partido guzti egiten genuen bertako dendarien alde. Eta guan ikusten dugu, politikak ez diala hortik, eta horren proposatzen ditugu, biru gauza konkretuak, gure aportazioan. Hoi negatibo alda. Galdeketak egitea. Denizek atea du, el temita, baina galdeketak egitea, galdetu ezagun, jendie galdetu ezagun. Zuek ez zuela urtetan egin, eta ez da kasuak, moi guaingoz egiteko. Nik presentatu dugu mozio bat esanez, guazen egitea, eta guazen herritarrei aukera ematea egiteko, eta gainea, konpromiso batekin, hortik ateatzen dana, betingo deula. Klausula sozialak ezartzea, lan baldintza duinak bermatzea langileentzako. Hoi negatibo alda. Sege jo. Egoitzak dago, greba bat, alazo bat, familiarrak esaten dute ez duela ondo zainduak bere aitonamonak, eta esaten deu, zeho zerin behar dago konpontzeko. Ez du bestik esaten. Kabia osatzen nahi da, egila da langile asko daudela, enpresa askotakuak, eta hor ikusten deu, situazio injusto bat sortzen dela, eta homogeneiziatu nola baite, da eskatzen deuna. Porroizien aurkako plan bat, ipatu ezue bakazuela gauza bat, gugusten dugu gauza zabalagoa behar dula. Ingurumenarena. Ze gertatzea negatibo alda esatea. Goazen ikustea, ze neurketak egiten dian, eta ikusten dugu, por lo que sea, kasualidadea, ematen dian emaitzak oso kaltegarria diala, ingurumenarentzako eta osasunentzako.
Bueno, guazen, suposto bada, guazen, esatea hemen, ala gertatzen baldin bada, itxingo deo beraustegia. Nik uste, obligazioa beharko lukela. Osea, baina ez zuen nahi, hori ez da negatiboa, hori da maigainan jartzea, supuesto bat, eta zein goenuken horren aurrian. Eta pasaian aipatu ditut, bi ejemplo, txatarra sortzen ditu arazo batzuk, guazen soluzioa bilatzea, edo pasai honi baneko estualderia ez dago, guazen zehoz ere egitea. Bueno, bukatzen zai denbora, nik uste proposamenak positiboa diala, kritika indeo, egin behar dalako kritika, osea, oso ondo dagoela dana, esaten dizue, zuek esango zue buruai, medioak esango zue behinta berriz, bat emate esan beharko du hain ondor ez dago. Eta, bueno, guitoko atzezegu, eta herritarrek ere askotan esaten digute. Horraino, eskerrik asko. Eskerrik asko, Izagirre jauna, jarraian Eusko Abertzaleen